Bi belaunaldi lau gertaera, bata bestearen bueltan, behartu gabe uztartzen dira, maixu lan bikain honetan, irakurtzera gonbidatu nahi, zaitut zinez ta benetan, zure zati bat aurki dezazun, bizitzaren horrietan. Zalantzari gabe irakurlea esango nuke ateratzen zaidan bezala nahitaezko osagarria dela literaturan. Ez dago literaturari, alegia ez da hitzen bitartez bizitzarik sortzen. Uste dut hori izan litekela literaturaren definiziorik laburrena eta behar bada egiatiena, hitzen bitartez bizitza sortu. Ezin da bizitza hori sortu ez bada irakurlerik. Euskal idazleok egunkaritan idazten ditugun artikuluak ez daude duintasunez ordainduak. Ematen ditugun hitzaldiak ondo antolatuak egon arren ez daude gehienak behintzat duintasunez ordainduak. Komunikabideetan, udako elkarrizketa ezberdin horietan ez da apenas euskal idazlerik agertzen. Hauteskundeen balorazioetan, orain izan diren hauetan esate baterako, ez da euskal idazlerik elkarrizketatzen. Tertulietan ez da euskal idazlerik agertzen, apenas, nirak edala. Eta euskal idazleak oso interesgarriak dira. Herrialde hau sentitzeko, ulertzeko, bereganatzeko eta interpretatzeko ahalegin berezi bat egiten duen jendea da euskal idazlea. Irakurle bezala liburu bati eskatzen diot, idazleak asmatzen duen istorio horren azpian, bigarren geruza batean bezala, lurrazpiko ibai bat bezala, egia bat egotea. Benetako egia bat egotea, ez? Zentzu horretan, ez dut ulertzen literatura ez dakit joku bat bezala, edo hitzekin malabarismoak egiteko modu bat bezala, aldiz nik uste dut bide bat dela, askotan esaten da, ez, gezurraren bitartez egia esateko, ez, fikzioa da, pixkat gezurra erabiltzea egi bat esateko. Azken 30 urteotan asko jaso omen dugu literaturaren maila. Eta hori esaten denean, idazleak bakarrik aipatzen dira. Baina idazleok ez genuen aurrera egingo zuek gabe. Literaturak ez zuen maila jasoko, zuek ere, irakurleek, maila jaso ez bazenute. Bada, gaur zuek ekarri nahi zaituzte gogora, modu bereizi batez. Idazle eta irakurle, elkarrekin gara literatura. Elkarrenganako babesari esker, egiten ari gara gure literatura. Barka orain arte galdetu ez izana, hainbat larda ez jakin zuzentzia zure gana. Baina isilaren ekaitza hautsi nahi nuke, gerra denboraz galdetu nahi nizuke, nahi nizuke. Konta idazu nolakoa den erbestea aur bat entzat.
idazu. Nun ibili, nun pausatu, jakin nahi dut, jakin nahi dut. Baina erbesteak luzaro lotu gaitu. Nik isilaren ekaitza hautsi nahi dut, hautsi nahi dut. Isilaren ekaitza hautsi, aipatu dute, kantatu dute, beren kantu hunkigarrian, bidertzean taldekoek. Isilaren ekaitza hautsi baitzen pasaren asteburuan sartagudan, Memoriaren parkearen inaugurazioan, sekulako euri zaparra da bota zuen eta hangoek esaten zuten urte tardian tantari gabe, bota gabe egon zala, eta injustu egun horretan desagertutakoek, fusilatutakoek, emozioak gainezka negarri egin behar ziguten. Nik ez dakit merezi duena atzera begiratzea, aurrean ditugu erronkak, aurrean etorkizuna, ilusioak, eta aurrean heriotza ere. Aurrera begiratzea sanoa da, baina kokotean sentitzen dugu joan zirenen arnasa, eta batzuetan begiak haiengana itzultzen ditugu, eta harritu egiten gara hain gertu sentitzen ditugulako. Hortxe dago ama, argi errainu baten itzalean, ez zuen asko usteko semea hemen itzaldi bat ematen ikusterik, herrien bertan alajaina, apaiza baten pare, apaizaren pare, nintxe. Izan ere, haren ilusioa ni apaiz izatea zen, eta pulpitutik anai arraba maiteok, esan ez munduan kerrau, eramangarriago egiten laguntzea, baina gaur pulpituak utxik daude eta ama berkinak ez du hitz egiten, amari hitz egiten zion bezala. Eskerrak eman nahi ezket novela berari eskaina dago bereziki aitari, hemen dago. Berak esan zidan, esan nio momentu baten mila gauztan dituen buruan eta oso halako momentu batzuk izan ziren noraren idazkaren momentu batzuk oso gorrak bizitza personalean. Eta esan nion, hori guztia daukat eta gainera novelan madarikatua. Eta esan zidan ez novelan madarikatua ez. Izango da, hipoteka madarikatua edo ez dakit, lan madarikatua edo mila gauza, baina novelan madarikatua ez. Literatura niretzat eginkizun guztiz kolektiboa da. Bi hitzetan azaltzeko, niretzat literatura da energia bat. Energia bat zirkulatzen duena jendearen artean, idazleen artean noski, komentatzaileen artean, kritikoen artean, eta noski. Irakurleetik edo irakurleetatik idazleetara eta idazleetatik irakurleetara doan energia bat da. Eta eskerrak emateaz batera irakurleaz hitz egin nahi nuke gaur hemen labur-labur. Begiak testuaren gainean irristatu baino zerbait gehiago egiten duenaz. Irakurle kritikoaz. Irakurtzen duenean mentalki azpimarratzen doan eta beraz irakurtzen ari dena mentalki berridazten duen irakurle mota horretaz. Ez naiz horren apala ere ez pentsa. Irakurleari gorazarre, ez nire buruari egiten ari nazaio gorazarre. Idazle baino lehen naizelako irakurle, eta idazle baino irakurleago naizelako. Bete behar dut fantasia txiki bat utziko didazue, oso zinezalea naiz, eta orduan txikitan edo oso gaztetan esnatzen ziren horietakoa Oskarrak ikusteko. Eta hau da bizitzan aukera bakarra izango dudana esateko Oskarretan horren bestetan entzun dena eskerrik asko akademiari.